ederra izango da. Eguzkiziak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larruna. Garagardo bat zerura eroritakoen omena. Kaixo lagunak, dagoeneko pasada beste ikasturte bat Tximeleta Gelako eta Luis Ezeiza eskolako guztiontzat. Iaz, urte arraro xamarra bizi behar izan genuen. Pandemia dela eta gure artean harremantzeko modua aldatu behar izan genuen guztion osasuna eta ongizatea zaintzeko. Hala ere, ematen du pixkanaka bagabiltzala iluntasun guzti horren artean argi izpiak ikusten. Aurtengo ikasturtea mundiala izan da. Elkarrekin mila ekintza eta momentu partekatu ditugu. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bia. Dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean utziko genuke zarria. Azkenengoa bailitza edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak gordetako ametxen kutsa irekia. Ikusten duzuen bezalaxe, ez dugu aspertzeko denborarik izan. Denetik egin dugu. Lagun berriak egin, elkar gehiago ezagutu, korrika egin, irri, dantza, jolas, abestu, margotu, erlaxatu, ikasi, toki berriak ezagutu. Zenbat gauza egin ditugun. Guzti horretatik, gehien gustatu zaiguna, lagunekin berriz denbora pasatzea eta askatasun osoz elkarrarremantzea izan da. Aize ondo, bueltatu dira besarkadak, musuak, eskutaturik zeuden irribarreak ikustea eta gure arteko konplizitate keinu guztiak. Zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurre. Hori diote baikorrin ere, mugalari hoie. Mendikate honek lotuta, zure zauria nire. Esan bezala, primerako ikasturtea bizi izan dugu. Eskerritzak besterik ez ditugu guzti hau posible egin duzuen guztiontzat. Baina bereziki, gure harribitxi zareten ikasle bakoitzarentzat. Izan ere, bai Tximeletako ikasleak zein Luis Ezeizako ikasleak argi erakusten diguzue zuen ekintza bakoitzean beste mundu bat posible dela. Konpontzea lortu bitartea, segi dezagun dantzan,
Segi ezagun ametxetan, zutan ibatera, geldi ezin jakera. Kantu bat, zitako guztiari. Kantu bat, aurretik dugunari. Zuek erakusten diguzue, anistasunean bizitzea posible dela. Ezberdintasunean ere berdintasuna aurkitu daitekeela. Guztiok aukera eta eskubide berdinak ditugula. Laguntza eman eta laguntza jasotzeko prest gaudela. Maitasuna eta laguntasuna oztopoetatik asko saratago daudela. Eta finean, elkarrekin, geldiezinak eta asko zoriontsuagoa garela. Hurrengo ikasturtera arte lagunok. Perfecto, perfecto, orieta, querían ser, estar en, dar su cenetic, cantar.
musu hegalariak guztionzat!